bueno, da bigarren ebaluazioko lehenengo azterketaren, lehenengo ariketaren nebazpena. Jungo gara banan egiten ekuazio guztiak ebazten. Bueno, ipinitu dan ekuazio guztietan, edo gehienetan, agertzen dira biderkadura, polinomioen arteko biderkadura batzuk, adibidez hau, edo beste hau, egiteko. Vale? Batzuk izango dira biderkadura bereziak, adibidez hau da biderkadura berezia, beraz biderkadura bereziaren formularen bitartez egin behar da, eta hemen, bidetu behar ditugu polinomioak normal. Vale? Horren, unbi gara, 2x bider x, 2x karratu, 2x bider minus iru, minus 6x, bat bider x, 2x, eta bat bider minus iru, minus iru. Berdin, hemen biderkadura berezia daukagunez, batuk eta biderkenketa, karratuen kenketa, hau da, x karratu, ken bat. Eta maitziko, ken sortzi. Orain, aldugu egin, lehenengo nahi balin baduzue, hauek gauzak simplifikatu, elkartu, edo dan alde batera pasa. Vale? Egiten baduzu lehen hori, gaten da, bost x hemen, ken iru, berdin x karratu, ken bederatzi. Eta orain, dan alde batera. Bigarren mailakoa dalako. 2x karratu, ken x karratu, ken bost x, eta ken iru gehi bederatzi, gehi 6. Berdin 0. Beraz geratzen da, x karratu, ken bost x, gehi 6, berdin 0. Orain hemen, bigarren mailako ekuazioa denez, formularen bitartez ebazten dugu. Geratuko da, x berdin, minus b, bost, plus minus, erro karratu, b karratu, hemen batzuk, hanka sartzen duzu edo, hanka edo, akastontu bat eitzen duzu, eta da. Eta b izan minus bost, b berbi ipini behar dugunez hemen, horren ipini beharko genuke. Dena den, plus edo minus izan da b, berbi egiterakoan plus geratzen denez, alduzu egin zuzenean, bost berbi hogeta bost, eta hogeta bost ipini. Eta gero, ken, lau bider bat, bider azkena 6. Zati, bi bider bat. Hemen barruan, lau bider bat, bider 6 hogeta lau da, hogeta bost, ken hogeta lau, da bat. Beraz, bost plus minus erro bat, da plus minus bat, zati bi. Beraz, zentzu dira soluzioak? X, izango da, bost gehi bat, 6, zati bi, hau da, iru, edo, bost ken bat, lau, zati bi, bi. Hau da, soluzioak dira, x berdin bi, x berdin iru. Hau da, lehenengo ariketa.